Kaixo Joseba, eguerdion, ongi etorria Getxoko Algorta auzora. Eta ongi etorria Etxeandia garagardotegia, gure fabrikaren Algortako tapruna. Etxeandia garagardotegia orain dela 12 urte hasi zen garagardoa ekoizten Urduli zen. Orduan bakarrak ginen, Bizkaian. Orain ja 8 garagardotegi gaude. Etxean egiten den garagardoa, eta hortik bizkat fermentazioen maitasun hori hortik sortu zen, eta orduan lan egiteko aukera bat izan liteke. Eta proba egin, Eta Algortako taberna zabaldu egin zen, orain dela urte eta erdi inguru bai. Garagardotegi txikiek hainbat garagardo mota desberdin egiten ditugu. Ekoizle txikiek guztiek, berdin dio garagardoa edo sagardoa edo gaztaia, mese handi egiten die zuzeneko salbenta. Eta hori saiatu gara egiten hasieratik, eta hau da adiridirik eta honena. Hemen tarrunean saitzen gara gure 6 garagardo izaten. Dena den guk egiten ditugu hainbat garagardo, eta 4 mota egiten ditugu urtero. Baina ez guztiak barrilean, askok izaten dira, moteatan egiten ditugu bakarrik. Orain kasu honetan, 4 garagardo ezberdin atara dutxuet. Hemen daukagu sekale zeiniko garagardo bat, hemen oso modan dagoen IPA bat. Ipak holandin gotxak dira, lupulo asko deke, eta jende gazteari bat gustatzen zaio asko. Hemen garagardo keetutako edo umatutako garagardo bat daukagu, ke zaporea dauka, pizkatarraroa, baina Alemanian oso ohikoa da, eta azkenik hori bat, mari ditzen da hori hau, lurruna, pasionaria eta lamiak deko izena. Lamiak garagardoa, ondo egiten du, ondo maridatzen du, nire ustez enkurtidoekin, jildekin adibidez, oso egoki ikusten dut. IPA, gustatzen zait, muskuiluekin edo arrainarekin, maridatzea. Adibidez, keetua edo ahumada, gazta ahumatu batekin oso ondo dator, eta azkenik horia egia zen garagardo hau da egarriak entzeko, besterik ez. Oso modan jarri da IPAk, eta IPAk gero eta gehiago gustatzen zaio. Gero eta gehiago saltzen da txine, esan bapere saltzen, eta orain kasi horia bezain beste saltzen da. Eta beti dago tostadak edo, nahikotxo saltzen direzenak. Niri gehien gustatzen zaidana, justo une honetan azkenengo egin dudana hau zera eta hau zera gehien gustatzen zaidana. Ikusiko gurrengoa. Garagardoa garrik ez, hemen jateko ere ematen dugu. Torrien nire anaia gotxonekin itxegitera zukaldera. Erdu. Ben, zukaldariarekin, uste zaitu gotxo nire anaia. Egur. Hauek dira muskuioak sartaginean egingo ditugu. Eta muskuioak dira lan txikerrak, eta gaur egingo dugu garagardo eta olioarekin. Eta garagardo izan behar du ez edozin garagardo, izan behar du pizkat garratza den garagardo bat. Muskuia behar du garrastazun pizka bat. Orduan garagardo eta olioa naztu egiten dugu. Eta sartagina dekogunean bero-bero, bagoaz muskuioekin sartagina botatzea eta berotu daitezen eta zabaldu daitezen. Ez dauka misterio arrondirik. Hemen dekogu labe bat, eta edozin gauza sartuta ateratzen da gozua. Eta ondo zaindu ezkero ateratzen da gozuago. Ordan gabiltza arkumetxoa egiten, txerritxoak egin ditugu, kapoiak egin ditugu, saieskeak egiten ditugu, bakaiu tortille, kroketak, etxeko kroketak, takoak, ostiraletan. Gustatzen zaigu pizka bat azte ururo gauzak aldatxia, eta hona datorren jendia, zehozer gozu eramateko aukera izatea sorpresa batekin. Adibidez, pintxopotetan, ibili izan gara munduko pintxopoteak jartzen, ostegunero. Jendeari munduko janariak badastatu ditzan. Eta hain zerbitzatu, behin atera direla, irekiak daudenan guztiak. Ezkerrik asko Joseba, Etxeandia garagardotegira hurbiltzeagatik. Espero dut gure garagardoak gustatu izana. Eta gure sukaldea ere gustatu izana. Agur bero bat guztioi.